Guztiak bere garaian auzitegietan ebatziak gelditu zirela argudiatu du, Nazio Batuen erakundeak dionaren kontra izan ere, torturagatik egindako delituek ez dute preskribatze datarik. Euskal Herriko arlo politikotik aipagai ezberdinak dauzkagu goiz honetan eta besteak beste fiskaltzara bideratu dituzte Balterrako alkatearen adierazpen arrazistak. Nafarroako gobernuak gorroto deliturik baote dagoen ikertzea eskatu du, Manuel Resaren adierazpenek gorrotoa, diskriminazio eta indarkeria piztu dezaketelakoan. Lo derivamos al considerar que pudiera ser constitutivo de un delito de odio y en concreto en su vertiente de discurso de odio tipificada en el artículo 510.1 del Código Penal. Begoña Alfaro kontseilaria jakinarazi duenez, exekutiboaren talde juridikoak gorroto delitua egon daitekenaren zantzuak topatu ditu. Aldi berean, kontseilariak berretsi du Nafarroako kontseiluak alkateak proposatutako laguntzak diskriminatzailetzat jo zituela. Honen ostean heldu ziren Manuel Resaren adierazpen arrazistak. Tenemos que poner dinero es para gente con raíces de nuestra tierra, porque estamos recibiendo muchos emigrantes que nos cuestan un pastizal. Por ejemplo, los menas esos cuestan 4.950 euros al mes. O sea, más de 50.000 euros al año. ¿Vale? Un señorito de esos. De los que tenemos ahí, que el gobierno que se ponga las pilas y que empiece a dar dinero a quien tiene que dárselo. ¿Entiendes? Eso es lo que tienen que hacer. Y lo van a hacer todos, porque esto no puede ser, porque va a haber una revolución. O sea, tenemos problemas y vamos a seguir teniendo problemas con esta gente. Nafarroako gobernuak ez duela kanpaina ultrarik onartuko berretsi du Alfaroko kontseilariak. El Gobierno de Navarra, insisto una vez más, no va a tolerar que las campañas perfectamente planificadas y organizadas de grupos supremacistas y ultraderechistas se infiltren en Navarra porque hemos sido, somos y seremos una tierra de acogida. Andoni Ortuzarrek zuzenketa eskatu dio PricewaterhouseCoopers kontsultoran 720.000 euro kobratuko duela baieztatu duen ganantzia atari digitalari. Euskadi Buru Batzarreko presidente ohiaren esanetan bere soldata 120.000 euro ingurukoa izango da. Atari digitalak informazioa zuzentzen ez badu auzitegietara joko duela nabarmendu du Ortuzarrek. Afera bere abokatuak lantzen dauelarik. Era berean auzitegian kalte ordainketa irabaziko balu, kazetarien Euskal Elkargoari emango lioke fake news direlakoaren aurkako jardunaldiak antola dezaten. Mehatxuak mehatxu, ganantzia atariak ez du atzera egin, are gehiago argitaratu du informazioa 4 iturri ezberdinetatik lortu dutela. Eta aintzan ezenarro, EITB-ko oroimen edukien arduradun berria da. Gogora oroimen institutua, PSE Euskadiko ezkerrak kudeatzen duen justizia sailan dagoenetik langabezian zen aintzan ezenarro. Hala ere, lana EITB-en topatu du. Inigo Kamin ordezkatuz justizia saileko komunikazioko arduraduna aurreko legegintzaldian. Kamino kanpoan otxandieno konsultorak egin zuen hautaketa prozesu baten bitartez heldu zen EITB-ra. Ez dalakorik egon ezenarrorekin zuzenean hautatu dute eta posturako propioki sortu den lan poltsa bat erabili da. Hori berretsi du eldiario.es hedabide digitalaren euskal edizioak. Ezenarrok telebistako eduki memorialista koordinatuko ditu, hala ere ez du gaitasunik izango informazio euskarri ezberdinetako eduki editorialak baldintzatzeko. Eta arlo politikotik ere, eta oroimen arlotik ere esango dugu, irailaren 27an, Iruñeko Anaitasuna polikiroldegian egingo den ekitaldirako deia luzatu du sortuk, txiki eta ota egiren senidekin batera, oztopak oztopo, memoria eta aitortzaren beharra nabarmendu dute. 2 aste barru 50 urte beteko dira Frankoren aginduz Angel Otagi eta Jon Paredes txiki fusilatu zituztenetik. Eta egun horretan irailaren 27an ekitaldia deitu du sortuk Iruñean, Anaitasuna kiroldegian. Milaka lagun espero dituzte bertan, asteazken honetan sortuko ordezkariek txiki eta otagiren senideekin batera zarautzen aipatu dutenez. Angel eta Jon diktadura frankistari eta injustiziei aurre egin eta Euskal Herri hobeago baten alde egin zuten bi gazte idealista ziren. Duela mende erditik gure familiek orbain bana daramate. Orbain gordinak, bortizki fusilatuak izan baitziren biak. Hau ordea, etzen irailaren 27 hartan amaitu. 5 hamarkadaz fusilamenduek eragindako sufrimenduaz gain, askotariko jazarpenak eta urte luzetako ahanztura jasan behar izan ditugu senideok. Heriotzi gora ezarri ziten bi borrokalariei urruengo belaunaldiko senidek hartu dute hitza. Agerraldian diktadura frankistaren eta injustiziaren aurka egin zuten bi gazte idealista izan zirela adieraziz.
Bi euskal borrokalaria gogoratu bakarrik ez, zergatik hil zituzten salatuko du Anaitasunako nazio ekitaldiak. Sorturen partetik Lur Albizu nazio kontseiluko kidea nabarmendu duenez, Euskal Herria itotzea zutela xede fusilamendu haiek eta ondorengo gertakariek. Alderdi eta erakunde jakin batzuek orain egin nahi duten errebisionismoaren aurrean, korapiloa askatzeko garaia da sorturen ustez aitortzarako garaia. Eusko Jaurlaritzak 2012an haiek frankismoaren biktima gisa onartu zituen. Orain ordea, haien oroimenak mina eragiten duela adierazi dute batzuek. Argi utziz beste behin, lehen mailako eta bigarren mailako biktimak daudela. Guk argi diogu. Ez da horretarako garaia, baizik eta aitortza, erreparazio eta justiziarakoa. Memoria osorakoa. Euskal Herria eraikitzekoa. Informazioaren aria. Goizeko 8:21 zabaldu dute ofizialki Euskal Herriko Unibertsitatean ikasturtea eta lehen ekitaldia tentsio giroan hasi da Ibaetako kampusean. Hasi aurretik dozenaka ikaslek protesta egin dute Palestinaren alde eta EHU zein Eusko Jaurlaritza salatu dituzte genozidioaren konplize izatea egotzita. Protestaren leloa argia zen Palestinar erresistentzia aurrera eta ohartarazi dute Gazara bidean doan flotillaren aurkako erasoak badaude unibertsitateak hartuko dituztela. Lehendakari Manuel Pradales kampusera iritsi denean hiltzailea oihuak entzun dira. Segurtasun langileek eta ondoren ertzaintzak protestan sartu nahi zuten pertsonak kanporatu dituzte. Eztabaida baketsua zaintzearen beharra hitz egin du Pradalesek. Pero cuando se impone el dogma, el insulto o la agresividad sobre la epísteme, la universidad pierde su razón de ser. EHUko errektore Jose Ramon Bengoetxeak ekitaldia hasterakoan minutu bateko isilune eskatu du herri palestinarraren alde. Eta bere hitzaldian adierazi du Europan militarismoaren gorakada nabaritzen dela eta unibertsitateko horren aurrean sirena kantuei aurre egin behar dietela. Era berean unibertsitatea osatzen duen komunitate osoaren alde lan egingo duela agindu du. Ikasturte berri honetan iparrorratz izango ditugu unibertsitateko komunitatearen beharrak eta zaintza batetik eta EHUren erronka estrategikoak bestetik. Ekitaldiaren aurretik hainbat sindikatuk elkarretaratzea egin dute EHUren finantzak eta eskasa salatzeko eta Eusko Jaurlaritzari eta rektoretzari baliabide gehiago eskatzeko. Salatu dute unibertsitateko irakasle eta ikertzaileen soldata oinarrizkoak bigarren hezkuntzako irakasleen azpitik daudela eta lan prekaritatea jasanezina dela. Era berean adierazi dute aurreko ikasturte amaieran ez zirela bete aurre ikusitako irakasle plazak finantzazio faltagatik. Sindikatuek eskatu dute doktoretza tesitarako kontratu gehiago, ikerketarako baliabide nahikoak, instalazio berriak martxan jartzea eta zerbitzu publikoen privatizazioa amaitzea. Araba, Bizkaia dira, alokairuaren muga ezartzeko datuak bidali ez dituzten herrialde bakarrak. Isabel Rodríguez, Espainiar Estatuko etxebizitza ministroak kezka adierazi du. Al mismo modo, le confieso también la preocupación porque en Álava y en Vizcaya aún quedan pasos que dar para completar esta acción, pero confío también en estas administraciones, en las diputaciones forales, para hacerlo posible. EH Bilduko Oskar Matute galdetuta ministroak jakinarazi du Araba eta Bizkaiak ez dutela alokairurako erreferentziazko indizea osatzeko datuak bidali. Gipuzkoak ekainean egin zuen eta Nafarroak otsailean. Rodríguez ministroak esan duenez, alokairuen prezioen mugak hilabete bukaeran jakinaraziko dira eta aipatzekoa baita ere Donostian gentrifikazioaren aurkako borroka txikiak egunero gertatzen direla. Horietako bada Gros auzoko Birmingham, bat Zabaleta 55 eta bigarren Izpizua bi kaleetako 3 eraikinen kasua. Etxebizitza hauek lehen inmobiliaria Baskongadarenak ziren eta urte luzez alokairuan egon dira. Azken urteotan ondasunak Azora fondora igaro ziren eta handik Nice Home sustatzaile berrira luxuzko etxebizitzak egiteko asmoz. Sustatzaileak jada hainbat bizilagun kaleratu ditu, baina oraindik kontratu mugagabea duten bizilagun batzuk geratzen dira, batez ere adinekoak. Horiek uko egin diote etxea uzteari eta ez dute onartu eskaintza. Jagoba Albilos bizilagunetako baten semeak salatu du, obrak hasteko asmoa dutela naiz eta bizilagunak oraindik eraikinean bizi. Udalari jakinarazi diote adi egongo direla eta eskubideak errespetatzeko eskatuko dutela. Eraikin bereko beko solairuetan hainbat saltoki daude eta lanpostu inguru daude jokoan, baina ez dute informaziorik zer gertatuko denari buruz. Albilosek gentrifikazioaren aurkako jarrera irmoa defendatu du, bere ustez, espekulazioaren ondorioz ari dira auzokideak kanporatzen eta agintariek ez dute herritarren alde egiten. Informazioaren aria.
Goizeko 8:25, ekonomia kontuak eta lan kontuak aipagai goiz honetan ere, izan ere PP, Vox eta Juntsek, lan jardunaldia 37 ordu terdira murriztea baztertu dute. Neurriak lan hitzarmen estataletan izango luke eragina bereziki, Hego Euskal Herriko kasuan lan hitzarmen gehienek jasoa dute dagoeneko jardunaldiaren murrizketa. Hain zuzen, Yolanda Díaz ministroak hiru eskuinen aliantza gisa definitu du, PP, Vox eta Juntsen ezezkoa. Honen aurrean, langileriaren espiritu aldarrikatu du. Mañana probablemente haya una derrota parlamentaria, pero hay derrotas que se ganan en la calle y sobre todo en la historia de la lucha de clases sabemos muy bien quién gana a lo largo del tiempo. Eztabaida sutsua izan da eta bereziki kritiko hitz egin du Juntseko Miriam Noguerasek. Neurria Kataluniako enpresa txiki eta ertainen aurka doala esan du. Eztabaida aurretik Radio Nazionalen eskainitako elkarrizketa batean proposamena gezurretan oinarritzen dela esan du. Nosotros estamos súper a favor de la reducción de la jornada laboral y como usted ha dicho, los datos que usted ha dado son de los países que han negociado colectivamente el trabajador con el empresario, que es lo que se está haciendo aquí. Nosotros estamos a favor de que se siga negociando colectivamente porque cada sector tiene su realidad. Entonces, sobre cada realidad se tiene que poder poner las bases de lo que puede funcionar mejor, pero obligar por ley no hay ni un solo país, excepto Francia y Bélgica. Eta Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradalesek Espainiako gobernuari eskatu dio sare elektrikoaren gaitasun handitzeko konpromezua betetzeko uda amaiera heltzer dela. Lehendakariak ohartarazi du atzera kontuan sartu direla eta Sánchezi erantzun argi eta proposamen zehatza ere eskatu dio. Bizkaia eta Araban sare elektrikoaren okupazioa euneko dela eta Gipuzkoan 98%. Egoera honek 117 enpresa industrial berrien martxan jartza oztopatzen du eta 70.000 lanpostu baina gehiago arriskuan jartzen ditu Pradalesen hitzetan. Pradalesek azaldu du uztailean Pedro Sánchezekin egindako bileraren ostean, Espainiako gobernuak uda amaitu aurretik konponbidea emateko hitza eman zuela. Bien bitartean Eusko Jaurlaritza lanean jarraitu du industria sailburu Mikel Jauregi bilera izan ditu Madrilen eta aste honetan bertan ordezkaritza berri bat izango da. Pradalesek gogorarazi du 6.000 megawatt gehigarri eskatu dituztela Euskal Herriarentzat egungo gaitasunaren 50% gehiago. Eta ohartarazi du Espainiako gobernuak ez badu inbertsio horiek egiteko gaitasunik beste formulak aztertzeko prest dago lakua. Eta Olarizuko zelaietan, langatazkak beste kolpe bat izan du. Gasteizko udalak atzo agindu zuen larun bateko erromeriaren harira zelai nagusia berdintzeko lanak egitea, baina neurri hori salatu dute Gasteizko lorezainek enbiserren langilek legez kanpokoa dela argudiatuta eta baitare lan ikuskaritzak lana gelditzeko agindu ere eman zuen. Enbiser enpresako langileak Gasteizko parke eta lorategien mantentzeaz arduratzen dira eta martxoaren 26 greban daude. Hain zuzen lan ikuskaritzak lana gelditzeko agindua eman zuen atzo bertan. Berdinketa lanak trakziozko traktore batek egin zituen polizia zaintzapean pikete bat bertan zegoen bitartean. ¡Sinvergüenza! Gasteizko udalaren arabera jarduera hau lakoak ezarritako gutxineko zerbitzuen dekretuan jasota dago eta gainera dioenez ez dagoen biserren kontratuaren barruan. Baina ELA, LAB eta ESK sindikatuek oso bestelako irakurketa egin dute. Lan horiek grebalariak ordezkatzea suposatzen dutela salatu dute eta udalaren jokabidea hasieratik izan dela borroka sindikalaren aurkakoa adierazi dute. Gogorarazi dute greba konbenio propio eta soldata duinak lortu arte luzatuko dela. Goiz honetan zehar, Bitor González izango du gurekin goizeko 9:00 laurden gutxitan, Olarizuko zelaietan gertaturiko aipatzeko. Goizeko 8:30 dira. Charlie Kirk, eskuin muturreko influencer estatuatuarra tiro zildute. Utahko unibertsitate batean hitzaldia ematen ari zela. Kirk, Donald Trump presidentetzara bultzatu duen MAGA mugimenduko ordezkari ezagunenetako bat zen, bereziki gazteen artean eta besteak beste armenaldeko jarrera eta bere iruzkin arrazistengatik zen ezaguna. Egunon, berriro goi. Egunon, Charlie Kirk oren mirian zegoen Utahko Baiara unibertsitatean tirokatu duten unean. Asko, izan dira, hilketa zuzenean jaso duten pertsonak.
Bertatik heldu diren lehen informazioak nahasiak dira egia esan, unibertsitateak jakinarazi duenez, pertsona susmagarri bat atxilotu dute tiroketaren ostean eta polizia gertatutakoa ikertzen ari da. Dena den unibertsitateko bozeramale batek New York Times egunkariari ostera adierazi dionez, atxilotua ez da erasoaren egilea. Jakin badakigu beste atxilotu bat izan dela, baina zenbait iturrik diote, kasu honetan ere, etzela bera benetako susmagarria. Kirk, Estatu Batuetako eskuin muturraren aurpegi ezagunenetako batzen esan bezala, milioika jarraitzailerekin bere sare sozialetan. 2012an Turning Point USA sortu zuen institutuetan eta unibertsitateetan politika ultraeskuindarren alde egiten duen erakunde gisa. Ordutik bere harremana MAGA, Make America Great Again mugimendu eta Donald Trumpekin handituz joan da. Trumpek berak Kirken eriotza gaitzetsi du bere sare sozialetan jende guztiak maitatu eta errespetatzen zuela ziurtatuz. Kirk unibertsitateko eztabaidetan parte hartzen zuen sarritan bere ideiak eta besterakoak ikasle aurrerako jenekin eztabaidatzeko hain zuzen. Armen erabilera erregularizatzaren aurka zegoen eta afroamerikarren segregazioa defendatu zuen behin baino gehiagotan publikoki. Eta Poloniak ziurtatu ostean Errusiaren drone batzuk bere aire espazioan sartu zirela, tentsioa maila gorenean da Errusia eta NATOren artean. Poloniaren hegazkinek hauetako batzuk suntsitu zituzten mendebaldeko bazkinen laguntzarekin, Kremlinak bere aldetik Polonia helburu ez duela argudiatu du eta harremanak hasteko prest dagoela ere Donald Tusken gobernuarekin. Poloniak ziurtatu du beraz, 21 drone eta gutxienez misil batek zeharkatu zutela bere aire espazioa. F-35 gerra hegazkinak mobilizatu ziren, drone horiek suntsitzeko tartean herbeeretakoak, baina batzuk lurra jo zuten Poloniako lurraldean, Ukrainako mugatik gertu Varsoviako iturrien arabera. Ekialdeko eskualdetako herritarrei hainbat orduz etxean gelditzeko eskatu zieten. Gertakari honek muturreraino eraman du beraz NATOren eta Errusiaren arteko tentsioa. Europako bazkideek berehala keinuren bat egiteko eskatzen dute, baina ez dirudi Estatu Batuak horretarako prest daudenik, momentu erasori salatu duelako Trumpek ahotsa gehiegirik altxatu gabe. Chcę bardzo mocno podkreślić. Nie ma dzisiaj powodu twierdzić, że Bigarren mundu gerratik Polonia ez dela sekulan egon gerra batetik hain gertu ohartarazi du parlamentuan Donald Tusk Poloniako lehen ministroak. Poloniak NATOren 2. artikulua aktibatu du aliatu guztiak aurre alerta egoeran ezarriko lituzkena. Hurrengo urratsa, 5. artikulua indarrean jartza litzateke, alegia estatu kide guztiak batzea Polonia defendatzeko Errusiaren aurrean. Bada Vladimir Putinen gobernuak gertakaria gezurtatu gabe tentsioa nolabait apaltzen saiatu dela dirudi. Ukrainako mendebaleren aurkako erasoak baieztatu ditu, baina diote misil bakar batek ere ez zuela Poloniako lurraldea jo. Barkatu, helburu. Edozein kasutan, Poloniako defentsa ministriarekin goi mailako harremanak hasteko prest agertu da Errusiakoa. Bide batez, Bielorrusiak ere bere iritzi propio eman du gaiaz, armadako bozeramale baten arabera, interferentzia teknikoen ondorioz desbideratu zirelako jaurtigailu horiek, ardura Ukrainarena dela iradokiz. Adi, egongo era gertatu denaz. Eskerrik asko goi. Gero arte. Zetakek mugarria ezarri du Euskal Herriko musikan, Samameseko kontzerturako sarrerak 3 ordutan agortu dira eta dagoeneko bigarren data bat ezarri dute ekainaren 19irako. 2026ko ekainaren 20an Bilboko San Mames futbol zelaia beteko duzetak taldeak jada historia egin dute, inoiz euskal musika talde batek ez baitu estadio mailako halako arrakastarik lortu. Estadio oso bat euskaraz beteta, agortuta, sold out. Nien naiz sekula egon San Mamesen kontzertu batean, eta orain tokatuko zait deskubritzea zer den kontzertu bat San Mamesen, Mito Aroa 3rekin zuzenean. Zer esan. Ari naiz nire buruari atximiskeka, baina ez dago esnatzerik. Beraz, seguimos. Urrengoa, 2026ko ekainaren 19 ostirala, San Mames. Bigarren San Mamesa. Bihar, irailak 11 osteguna goizeko 10:00tan, sarrera salmenta irekia. Denontzat, familia honen parte izan nahi duen pertsona ororentzat. Aurre salmenta asteazken honetan abiatu zen eta 3 ordu eskasetan sold out iritsi zen. Arrakasta ikusgarri honen ondorioz, bigarren kontzertu bat iragarri dute aurreko egunera ekainaren 19irako eta sarrera ostegun honetan goizeko 10etan jarriko dira salgai. Zetakek bide arrakastatsua darama, Iruñeko Navarraren agoraino bete zuen urtarrilean eta aurreko astean Donostiako Ilun bere lepo bete zuen hainbat egunez.
Taldeeko buru den Peio Erreparazek adierazi duenez, arenatik estadiora salto egitea erronka handia da beraientzat, baina beraiek erronkak madite dituzte, San Mames ez da gutxiago izango. Mito Aroa 3 proiektua presatzen dabiltzaia da, Erreparazek azaldu du, Hileta kantu nafarra bestea sortzeko 4 liburu irakurri zituela eta oraingoan ere irakurketa sakona izango dela funtsezkoa. Egitura bat badauka, baina eraikitzeko fasea dauka orain, hasi beharra dauka, dio. Mito Aroa trilogiak zetakien musika ulerteko beste modu bat ekarri du. Abestiak kontakizun baten parte bihurtu dira, narratiba bat egidatua. Abestiak tresna bilakatu dira historia hori kontatzeko dio Erreparazek eta aurreratu du abenduan bere bizitako abestirik garrantzitsuena argitaratuko duela. Eta nabarmentzekoa baita ere, zinemaren magia eta musika sinfonikoa berriro bate egingo dutela Donostiako zinemaldian, hilaren 20an, larun batez kontzertua eta proiekzioa bueltan izango da Belodromo Donostiarrera, Euskadiko Orkestraren eskutik. 3.000 lagunentzako lekua duen areto erraldoiak ikusentzunezko ikuskizun paregabeak eskainiko dituzte. Zinema munduko 7 piezaren soinu bandak zuzenean interpretatuko dira, pantaila erraldoi batean ikusiko diren film zatiekin uztartuta. Aurten partiturak Juan Jose Okon Donostiar zuzendariak edatuko ditu eta EASO Abesbatzak ere parte hartuko du piezako batzuei ahotsa jarriz. Parte hartuko duten lanen artean daude Dragon Keeper, La Casa del Papel, El Capitán Trueno y El Santo Grial eta Parecido a un asesinato besteak beste. Sarrera doakoa da, baina gonbidapenak aurrez jaso behar dira. Irailaren 13tik 19 zinemaldiko informazio gunean edota Donostiako turismo bulegoan izango dira eskuragarri. Eta zinemaldi alternatiboak Palestinari begira jarraituko du aurten ere. 2. urtez jarraian, herri palestinarraren egoera izango da programaren ardatz, eta antolatzaileek argi utzi dute. Hala izaten jarraituko du, behar adina aldiz. Jarduera nagusietako bat, Humana Mana artista palestinarraren A Magical Substance Flow Into Me dokumentalaren emanaldia izango da. Irailaren 28an, igandez Xagoeseko frontoian proiektatuko da. Lana gorputzaren ahotsaren eta lurraren arteko harreman poetiko eta politikoa aztertzen duen pieza da. Horrez gain, zinemagintza sozial eta politikoan oinarritutako beste 9 film eskainiko dira, hilaren 18tik 26ra, bitartean Donostiako gune autogestionatu ezberdinetan. Antolatzaileek azpimarratu dute kontakizun ofiziala zalantzan jartzeko beharra, eta horren adibide dira iaz aurkeztutako La Infiltrada eta aurten erakutsiko duten Un fantasma en la batalla gatazki aurpegi ezkutuena agerian uzten duten lanak. Eta Ordiziako gazta lehiaketarako irabazleare berriro ere Laleze gaztandegia izan da 3. Arabako Ilarduian kokatua den gaztandegiak 2022an eta 2024an lehen saria jaso zuen eta urten ere lehen postua bereganatu dute. 2025 urteko Ordiziko Idiazabal Gazta txapelketaren 52. edizio honen irabazlea da... A letra J-arekin 8,25 puntu doa arabatarra, baino beak goierritarra dira, eta behinta berriro Laleze irabazlea. Laleze! Saria jaso ostean arduradunek azpimarratu dute, ez dutela espero, Ordiziako maila oso altua aita, sariarekin batera kutxa aurrezko trofeare eskuratu dute, ura 3 lehen sari jasotzen dituzten gaztandegiei ematen zaia, 10 urteko tarte batean. 2. postuan, Nafarroako Lekarozeko Kortaria gaztandegiarentzat izan da, 2018an eta 2019an ere irabazle izan ziren, eta 3. saria Bizkaiako Zeanuriko Ipinaburu gaztandegia jaso du. Aurten, guztira, 55 gazta aurkeztu dira lehiaketara eta horietatik, saritu diren 5etatik, Kortarirena izan da ketua izan ez den bakarra. Lehiaketaren ostean, ohiko enkantea eginda eta aurten ere, irabazle erdiko pieza sarearen bitartez enkantean jarri da. Donostiako itxaropena jatetxeak erosi du gazta erdia 5.200 euro ordainduta. Eta jatetxeko jabea, Moja Arab, Goierriko frontoira bertaratu da, bere talde osoarekin. Zenbatekoa, iaz Azkue Gormet taldeak ordaindutako 5.000 euroak baino handiago izan da, baina 2014 urtean Anpo Kooperatibak ordainduriko 13.000 euroetatik oraindikan urrun dago marka. Lalezeko sortzaileak Eli Gorrotxategi eta Jose Mari Jauregi pozik eta unkituak agertu dira euren seme-alabekin batera lan egiten duten familia proiektu bada eta sari hau bultzada handia dela ere azaldu dute.
Kupelak ez aldizu, lehenago erarzan, azken tragora arte. Egon behar altza, beste baten eske, bukatzerago hasta gozatu zaitezte. Beste baten eske, nahi dezuen garaia, elkartu gaitezke. Nahi dezuen garaia, elkartu gaitezke. Bizkaiko dendetan eta zerbitzuetan ordaintzerakoan ekin QR-arekin. Fisioarenean, ekin QR-arekin. Ilapaindegian, ekin QR-arekin. Eta pintxopoteoan, ere bai. Eskatu beti QR-a duen tiketa. Horrela, iruzur fiskala eta lehia desleiala saiestuko dituzu. Baina eta berriz ordainketetan, ekin QR-arekin. Bizkaiko Foru Aldundia. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako Dolose aldea 2. tokian, Donostiarra 3. tokian. Eta... Baldeko igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Dire Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Informazioaren aria.
Heldu zaigu analisi mailaren tenorea, goizeko 9:04 gutxi eta goiz honetan ikasturteko gara eta naizeko kazetarien lehenbiziko analisi maila dugu. Iraia Oiarzabal, Alaia Sierra eta Martxelo Diaz, egunon. Egunon. Egunon, bai. Zer moduz, ondo joan dauda? Ondo, oso ondo. Eta, bueno, pila kargatu eta bueltatu gara, osea que... Dagoeneko oikotasunera bueltan. Bai, oikotasunera, baina handikan ustez uda par batzuk izango zuten nantzen dugu iraia ere badala eta udako aukera txikia bada. Eta Laia zure kasuan? Hori da, deskantzatuta, baina, bueno, oraindik udaren bukaera bizitzen behintzat pizkat. Hori da, probestu behar dira azkeneko egun horiek ere. Eta esan beharra dugu, gaurkoa Gasteiz inguruan hasi beharra dugula, izan ere Olarizuko zelaietan, enbiserreko lorezainen langatazkak beste kolpe bat izan du. Gasteizko udalak atzo egin duzuen larunbateko erromeriaren harira, zelai nagusia berdintzeko lanak egitea, baina neurri hori salatu dute langilek legez kanpokoa dela argudiatuta. Ertzaintzaren begiradapean hasitako lan hauek, lan ikuskaritzak eten ditu. Berdinketa lanak trakziozko traktore batek egin zituen ertzaintzaren zaintzapean, pikete bat bertan zegoen bitartean. ¡Sinvergüenza! Gasteizko udalaren arabera, jarduera olakoak ezarritako gutxineko zerbitzuen dekretuan jasota dago eta gainera dioenez, ez dagoen biserrain kontratuaren barruan. Baina ELA-LAB eta SK sindikatuek oso bestelako irakurketa egin dute. Lan horiek grebalariak ordezkatzea suposatzen dutela salatu dute eta udalaren jokabide hasieratik izan dela borroka sindikalaren aurkakoa. Gogorarazi dute greba hitzarmen propio eta soldata duinak lortu arte luzatuko dela. Gertatutakoaz gehiago jakiteko gurekin da, LAB sindikatuko kidea den Bitor González, egunon? Egunon, bai, egunon. Atzo traktore bat ikusi genuen, Olarizuko zelaiak berdintzen, jakin nahi dugu, lan eskaera hau nola egintzen, nork eman zuen agindu eta baitare asko harritu deitu dezaken elementua, lan hauek ez zomen daudela enbiserren kontratuen sartuak? Bai, bueno, oso nabari agerikoa izan zen, honen atzean udaletxea, behintzat udal gobernua dagoela, batez ere hori traktore bat bidali zuten lan batzuk egitera, gainera poliziaz babestuta, ez? Gainera handik zebilen Beatriz Artolazabalen taldeko kide bat, orduan nahiko ageriaikoa da agindua udaletxetik atera zala. Bai. Hor, kontratuan lan horiek ez daudela, horrek zer esan nahi du? Aurrikusi gabeak diren lan batzu daudela edo berez ez liratekela egin behar? Hori dena nahazteko, baina guk ez gara sartuko eztabaida antzu horretan. Hemen egiten dugun balorazioa da, aurreko astean alkatesak aipatu zuen, Olarizuko erromeria, datorren astelenean ospatuko den Olarizuko erromeria egingo zala, ez zuen aurreratu ze baldintzatan egingo zan, belarra dagoen moduan egonda, eta atzo izan genuen erantzuna, ez, nolabait. Gure ustez nahiko modu txapuzero batean egindakoa, eta gaina larriena dena legez kanpo, ez. Gure ustez hemen lege urraketa nahiko potolo bat gertatu zen atzokoan, grebalako eskubidea urratua izan zen, grebalariak ordezkatzen saiatu zirelako. Azken finean, azken buruan lortu genuen lan horiek geldiaraztea, ni neuk lan ikuskaritzara deitu behar izan nuen, azkar asko, eta zorionez bertaratu egin zen ikuskari bat, eta honek lan horiek geldiaraztea ebatzi zuen. Horre, ez dakit kasualitatez gertatu dute zen edo, baina esan zuenez Artolazabalen taldeko pertsona bat bertan zela, pertsona horri zerbait esan zion lan ikuskaritzako kide horrek, ala soilik langileen gana mugatu zen?
bai, langileen gana zuzendu zen besterik gabe, bai. Deigarria ere egin zitzaigun lan horretarako ere iaia bizkartzainak ere bazituztela lorezainek, ertzaintzaren presentziarekin gauzatu ziren lan horiek, zer gertatu zen edo nolako esku hartzea izan zuten, zerbait aipatu zuten beraiek? Gaina den izan zen kasualitatez, batean handi zebien pertsona batek, grebalariekin harremanetan jarri zen, zer gertatzen ari zen azalduz, eta aldi izan zuten moduan, grebalari gutxi batzuk hurbildu ziren, eta egoeraren jabe egin ziren, bertan traktoria zegoen, eta ziren ertzainak ez ziren, baizik eta udal poliziak, hor babeste nolabait, traktoriaren lana, eta hasiera batean nahiko harrituta ez, baina berehala azkar ibili ginen, lan ikuskaritzara deituz, eta zorionez lan horiek bertan bera geratu ziren, esandakoa. Ezin dira, greban dauden langileak ezin dira ordezkatu, hori oso zera larria da, eta are larriago, enpresaren aldetik izan beharrean, administrazio baten aginduz egitea, ez? Hor igual azpimarratu behar dana, ez? Nola daiteke Gasteizko udaletxeak olako egoerak babestea, ez? Atzoko jazoeraz harago jakin nahi dugu, ea negoziaketak ze puntutan dauden, egon da aurrera pausorik uda honetan? Uztailean bai egon ziren hainbat hartu eman, tartean ere Eusko Jaurlaritzako lan sailak ere deialdi bat egin zuen, hala ere zuen fruiturik eman, enpresarekin hainbat hartu eman, egon ziren uztailean, abuztuan, sartuta abuztuan, ez ziren ja bilerarik egin, logikoa denez askok oporretara joan ziren, eta orain irailean kurtso hasierarekin, nolabait uste dugu ja denak martxan gaudela, langileek haien eskua luzatuta daukate, beti bezala, edozein negoziaketa berra biarazteko, baina momentuz ez dugu inolako deialdirik, ez enpresaren aldetik, ez udaletxearen aldetik. Baina, esandakoa, langileek oraindik sinesten dute, egiten ari direnan, eta, mobilizazioekin jarraituko dute, eta egoera ikusita, gogortzea, mobilizazio horiek gogortzea ere erabaki osoa daukate. Hor, baita ere zerbitzu minimoak ezarri ziren, lakoako exekutiboaren bitartez, eta hauekiko kritikoak ere izan zarete. Ezakit, aurreikusten da baliabiderik edo honen aurrean erreklamaziorik egiteko, edo helegitearen bat jartzeko instantzia altuagoren bat badago? Hori behin zerbitzu minimoak inposatu zirenean, ekaina aldean, berehala, kasu hauetan egiten dien helegitea burutu zen, ez? Hori ja dago ebazpen baten zain, tamalez gauza hauek ez dira egun batetik bestera ebazten, eta ebazpen horren zain gaude. Bestetik denbora ekainetik ona, ikusi ditugu hainbat zerbitzu minimoekin erlazionatutako hainbat urrapen, atzokoa izan zen igual deigarriena, eta ikusi ditugu hainbat urrapen horiek, lan ikuskaritzan ere salaketak jarri egin dira, ez? Orain arte lau pagose salaketa zerbitzu minimoi lotuta jarri dira, baina oraindik ebazpen horien zain gaude. Asietasun guzti hauekin galditzen gera, Bittor González, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Zuei, bai, eskerrik asko, bai. Aipatuko dugu lan gatazka hau eta Gasteiztik hasiko gera. Alaia, greba honekiko zer nolako giroa dago gaur egun eta bereziki nolako arrabotsa izan du atzo gertatutakoak? Hori gogorarazi behar da, grebak 5 hilabete dituela dagoeneko, eta
eta bueno, hasierako hilabete parean edo, nahiko entzun zen kaletatik eta Lorezainen grebaren ingurukoak entzun ziren, bereziki greba honen kasuan, beste batzuetan aipatu dugun moduan, ikusten delako kalean zer nolako eragina daukan langileek bere lana egiteari guztiak, ez? Ikusten delako lorategiak zaindu gabe daudela eta bueno, horrek ere arazoak ekarri ditu trafikoan eta ez dakite txakurren segurtasunean eta baina bueno, zerbitzu minimoak jarri zirenetik eta udaren partetik edo ez da inbeste entzuten ja Lorezainen grebaren inguruan eta atzokoa, bueno, behintzat ez da asko komentatu, baina bai egia da Olarizuko erromeria egiteko data atzeratu dela aurten, normalean izaten da iraileko lehenengo astelenean, okerrez banago, eta aurten atzeratu da horregatik zehazki, eta bueno, udaletxeak aurkitu du bere konponbidea edo, beti, bueno, langileen desadostasunarekin, horrela izan da grebako hilabete hauetan, eta bueno, baina aurkitu dute behintzat erromeria egiteko modu bat, eta hori konponduta dago beraien partetik, konponduta ez dagoena da, hori, langileenkin daukaten harreman hori, eta desadostasun handi hori, oztopo handia delako grebari amaiera emateko, eta honen konponbidea aurkitzeko nolabait. Deigarria baita ere, Iraia, lan ikuskaritza ere bertaratu zela, ez da, askotan ikusten dugun zerbait? Bai, ez, argi dago, nolabait ere, bueno, udalak por la vía de los hechos, esaten den bezala, nolabait konpondu duela herritarrei begira egon zitekeen kezka, ez, edo alaiak ondo deskribatu duen bezala, momentu batean oso ikusgarri izan zitekeen, ez, greba hori eta greba horren eraginez, ez, hiriburuan sortzen ziren arazoak, eta kasu honetan, nik uste dute udalaren aldetik badagoela alde batetik helburua hori konpontzeko, ez, eta herritarrentzat behar bada hain ikusgarri ez izateko, neurri handi batean, beste aldean enpresa dagoelako, eta enpresak antza denez ez dauka presa handirik egoera hau konpontzeko, ez, eta, langilek mahai gainean jarri dituzten aldarrikapen horiei nola baitere erantzun bat emateko, ez, egon zen horre Lakuako gobernuaren mediazioa, ez, edo bitartekaritza momentu batean, baina horrek ere ez zuen fruiturik eman, enpresak ez zuelako langilek eskatzen zutenari erantzun borobila emateko, zantzurik eman, ez? Eta zentzu horretan nik uste eztabaida edo elkarrizketa horrek aurrera egiten ez duen bitartean, oso zaila izango dela egoera hau desblokeatzea, ez? Eta bien bitartean argi dago udalak momentuz edo behintzat itxuraz ez duela agerian utzi nahi, ez? Zer eragin dezaken honek guztiak, eta bitartean, horri erantzuteko neurriak jartzen ari da mahai gainean, ez? Eta, ulergarria da, neurri batean ere horrek langilei sortzen dien impotentzia, ez? 5 hilabetera dijo alakoia greba, eta honek momenturen batean erantzunen bat beharko duela, bestela oso zaila da denboran hainbeste sostengatzea egoera hau. Martxelo, baita ere, Beatriz Artolazabalen sailak ere edabidetara oharra bidali du zehaztuz, gauzatutako teknikaren bueltako xetasunekin, hau da, belarra zanpatzen ari zirela, ez mozten. Eta hau, enbiserren kontratotik kanpo dagoenez, gauzatu daiteken lan bat delakoan, ez dakit, zer iruditzen zaizkizu azalpen hauek? Ni uste azkenean ere kasu honetan eta beste askotan ikusten duguna edo gatazkaren atzean dagoena da zerbitzu publikoen privatizazio bat ematen dela, ez? Eta enpresa batzuk lortu dituzte kontratu hauek eta alik eta enpresa pribatuak direnez, alik eta etekin handienak lortzeko asmoarekin aritzen dira, ez? Eta etekin handi horiek lortzeko bideetako bat langileen eskubideen urraketa
izaten da, ez? Eta honen inguruan ere, behar bada, erreflexio bat egin beharko litzatekeela, ez? Azkenean, naiz eta, enpresa pribatuek izan ditzete erakundeek, izatela ere erantzunkizun bat, langileen, enpresa pribatu, dituzten enpresa pribatuen langileen baldintzetan, ez? Zendetzak esan, enpresa pribatu baten afera da, eta nik ez daukate zer ikusirik, ez? Eta nire askotan ere, erakundeek jarrera hori hartzen dutela, eta gainera buru da, Iruñeko autobus gidarien greba, ere berriro ziotela uda pasatu eta gero, ez? Nizet, zentzu horretan, langileek beraien eskubideen alde egiten dute, greba da beraien tresna, egia da tresna gogorra izaten dela eta normalean hilabeteak eman behar dituztela baldintza greba eginez, baldintza kaskarretan, baina azkenean uste ere, horretan ere, langileen duintasuna jokoan dela, eta esan bezala, uste ere, zerbitzu publikoaren buruan ere gogo eta sakon bat egin beharko. Goizeko 9:00 heldu gera, azken ordukoaren berri ere jasoko dugu. Informazioaren aria, naiz irratia. Zazpi pertsona ospitaleratu dituzte goizontan, Sestaon piztutako sute baten ostean kea arnasteagatik. Iraia Kamra, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleak, sua goizeko 6 aldera piztu da Galindoko Padura kalean dagoen pabiloi batean. Bertan lo egiten ari ziren 7 pertsona hartatu dituzte eta San Eloi eta Gurutzetako ospitaletara eraman behar izan dituzte. Larrialdi zerbitzuak berehala bertaratu dira osasun langileak, ertzaintza eta suhiltzaileak. Pertsona batzuk eraikinetik irtenak zeuden dagoeneko, baina beste 3 laguni suhiltzaileek lagundu behar izan diete kanpora ateratzen. Suteak kalte handiak eragin ditu nabean eta ondoko pabiloi baten estalkiare kaltetu da. Bestalde, Kristof Tito Betbeder da Euskararen erakunde publikoko zuzendari berria. Dona Martiar hau irailaren batean hasi da ofizialki karguan eta Euskararen erakunde publikoak irailaren 10ean eman du izendapenaren berri. Betbederrek ibilbide luzea du euskarazko hedabideen arloan. Euskal Irratiak sareko koordinatzaile nagusia izan zen eta gero Euskal Hedabideak elkartearen buru. Azken urtetan Irrati Libreen Frantziako sindikatuko ordezkari nagusi gisa aritu da, tokiko irrati elkarteen defentsan eta garapenean. Euskararen erakunde publikoko lehendakari Maider Beotegik nabarmendu du zuzendaritza berriak erakundearen jarduera zabaldu eta dinamika berria ekarriko duela azken urtetako lorpenak sendotzearekin batera. Izendapen honekin batera, Euskararen erakunde publikoak eskerrak eman dizkio Bernadette Souleri, azken 15 urtetan erakundeko zuzendaritza lanetan egindako ekarpenagatik. Aurrerantzean transmisio sailean jarraituko du lanean. Ederto, eta gaurkoa irailak 11 daukagu, Diada Nazional eguna Katalunian, eta aipatu beharra dugu, gaurko honetan adi egongo era, alderdi katalan ezberdinek emango dituzten adierazpen guzti horiei, baina baita ere bereziki arratsaldeko 5 eta 14 zehazki hasiko den mobilizazioari. Gure Euskal Herriari dagokionez, esango dugu, gaurko honetan, Mikel Jauregi Industria Kontseilariak azalpenak emango dituela, zehazki Euskal Industriaren Euskal Industriak bizi dituen arantzeleen baitako egoeraz, aipatzekoa gaurko honetan baitare, zehazki, Maria Jesus San Jose Kontseilariak edota Iñaki Subijana, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren arduradunak, buruak, doluari buruzko ikastaro ere eskainiko dutela, EHUko uda ikastoren baitan, edo baitare ingurutikan, bertatik egongo da Bakartxo Tejeria, Eusko Legebiltzarreko lehendakaria, hain zuzen, Eusko Legebiltzarrak 45 urte bete ditu urte honetan, eta honi buruzko uda ikastaroa ere eskainiko dute, zehazki, Legebiltzarraren ala autogobernuaren nondik norakoak aipatuz. Baitare Nafarroari dagokionez, gaurko honetan koldo kaso izango da albiste, zehazki ikasturteko lehen ohiko osoko bilkura izango dute, kontrol saioa izango da,
gaurko saioa, eta bertan koldo auziari buruzko galdera ezberdinak izango dira. Baitare, bestelako kontuetan, Steilas, La, Bela eta Sortzen sindikatuek elkarretaratzeare deitu dute gaur 9:00 oraintxen bertan euskaraz ikasi nahi dugu pai pikutera Lelopean, eta baitare bestelako elkarretaratze bat egongo da 9:30 Nafarroako parlamentuan, zehazki galdetuko bai dutelako, imigrazioaren bueltako adierazpen hoiek Balterrari dagozkionak. Bestelako kontuetan ere esango dugu Iruñako udalbatzako ordezkariek elkarretaratze batean partatuko dutela arratsalde hasieran, Palestinako genozidioa salatzeko elkarretaratze hau, zehazki Iruñeko bozeramalen batzordetik gehiengoz lortutako adostasun baten ostean dator. Eta nabarmendu genezake, baita ere besteak beste, Bilbon, esaterako, Nora Abete mugikortasun zinegotziak ere, proposamenak jasoko dituela. 50 herritar, klimaren bueltako herri asanbladaren parte izan dira, 6 sesio egin dituzte, eta hauek bukatuta, 50 pertsona hoien ekarpenak jasoko ditu gaurko honetan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dokinez bada nabarmentzeko jazorarik? Oraingoz lasai daude. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiak jarraipena izango du. Goizaldean fronte ahul batek hodei dezente ekarriko du Kantauriar isurialdera, baina bereziki ipar ekialdera eta bertan gainera euri pixka bat izango da, bereziki ipar Euskal Herrian eta gehien bat Lapurdin. Ego isurialdean aldiz, goizean goizetik ostarte zabalak nagusituko dira. Eguerdi, arratsaldeko lehen orduetan, Kantauriar isurialdean ere frontea pasa ostean, ostarte politak irikiko dira, eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da, baina azken orduetan berriz ere mendeste frontea iritsiko da, zerua estaliko da, eta gau partean euri pixka bat botako du Kantauriar isurialdean. Haizeak hego mendebaldetik joko dugu izan, eguerdi, arratsaldeko lehen orduan ipar mendebaldera egingo du, eta orduan bolada bizioago batzuk utziko ditu, bereziki lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 11 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 21 eta 25 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 24 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Bizikontzako estropadak Euskotrenekin. Tren zerbitzu bereziak zure traineru gustukoena anima dezazun. Ahaztu autoa, mugitu trenez. Ordutegiak webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Ahaztu brum, egin pi. Busean, pi. Bizikletan, pi. Metroan, pi. Euskotrenen, txutxu. Ez, txutxu ez. Euskotrenen ere pi. Euskadi ondo mugitzen da. Aurreragoaz jasangarria, kalitatezkoa eta pertsona guztientzat irisgarria den garraio publiko batekin. Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:08 ez dugu hausaz jarri kantu hau kant dela senjera da, eta hain zuzen, gaurkoa Kataluniako Dia da Nazionala da, eta ekimen edo jardunaldi honi hasiera emateko atzokoan 54 metro karratuko bandera jarri zuten Kataluniako Parlament parean, bertan ekitaldi formala izan zen,
hainbat hautetxirekin, baina esaterako ez ziren bertan egon KUP, Alianza Catalana, PP edota Voxeko ordezkariak. Gaurko honetan berriz ekimen nagusia Rafael Casanovasen eskulturan egiten den lore eskaintza da. Dagoeneko hasi dira, lehenbizikoak Kataluniako barne saileko ordezkariak izan dira, baita ere eskuadra mosoak edota Kataluniako gobernua goizeko 8 pasa da eskultura honetatik loreak jartzera. Esango dugu, Euskal Herriko hautetsiak ere bertan izango direla, Bartzelonan izango direla gaurko honetan, EH Bildu zein Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak, eta arratsaldeko zita nagusia, arratsaldeko 5 eta 14 izango da, baina hor ere, besteak beste albistea daukagu ere, Oriol Junqueras berak ere ez duela parte hartuko manifestazioan, eta hain justu, testuinguru hau ere aipatuko dugu. Horitaraziz, atzokoan ere Salvador Illa presidentak diadaren bueltako hitzartzea eskaini zuela, eta bertan ez zuela aipamenik egin, Kataluniako auzitegi nagusiak katalanari buruz kaleraturiko azken sententziaz, eta ez da ere zen aipamenik egon gaur egun Katalunian eztabaida gai den elementuari buruz, finantzak eta berrezi horri buruz, besteak beste hilak nahiago izan du, suteak aipatu edota bilaueben irakurri izan dezakegu goiz honetan, hizkuntza katalana ere bigarren maila batean egon dela. Baita ere, deigarri ere beste albiste bat, aipatu dugun hedabideak gaur dakarrena, alderdi independentistak bozkatzen ez dituzten independentistak, eta bitxikeria eman dezake akaso, baina gaurko honetan lehenengo aldiz urte askoren ostean TV3 Kataluniako telebista publikoak ez du arratsaldeko manifestazioaren jarraipen berezirik egingo, konexio batzuk egingo dira, baina orain artean egiten zen saio berezirik ez. Orduan ikusi beharko da ea zer gertatzen den. Aipatuko dugu Kataluniako diada egun berezi hau, baina baita ere ea independentismoaren egoera zein den, prozesua esan daiteke guztiz amaitutzat eman daitekeela, beste gobernu bat Kataluniako exekutiboan, eta guri dagokigunez ere esango dugu independentziari dagozkion albisteak gutxiagotan aipatzen ditugula azken aldi honetan. Iraia, zuk nola ikusten duzu gaur egun Kataluniako mugimendu independentista? Bueno, zaila da ez, egia delako, batzuetan distantzia lagungarri izan daitekela, eta beste batzuetan, akaso gertutik ez ikusteak ez, eta ez bizitzeak ean gertatzen dena, batzuetan erreparoa ere ematen du hemendikan epaiak edo nolabaiteko irakurketak egitea, ez? Argi dago diada historikoki izan dela egun handi bat Katalunian, ez? Eta aldarrikapen politikoz beteriko eguna izan dela, uste dut, oso gogoan daukagula, ez? Behintzat, azken urteetan kazetaritzan lanean daramagunok, ez? 2017aren bueltan Katalunian bizi izandakoak, aurreko urteetan izandako diada ikusgarri horiek, ez? Eta hor herritarren artean piztu zen indar edo ilusio berezi bat, ez? Eta uste dut momentu batean horrek talka egin zuela, nolabait ere klase politikoak erakutsi zuen ezintasun batekin edo, ez? Ilusio hori piztuta mantentzeko, eta urteen poderioz nolabait ere igadura bat, ez? Edo mugimendua igatuta ikusi dela, ez? Eta esango nuke badagoela ahalegin bat, ez? Eragile konkretu batzuen aldetik pixka bate hori piztuta mantentzeko, baina argi dago, kaso herritarrek ere neke puntu bate sentitzen dutela politikarien aldetik ematen ez den horren aurrean, eta horrek ere zaila egiten duela, nolabait ere gizartea mobilizatuta eta ilusionatuta mantentzeko, ez? Ez dakidana da, ezin da aurre ikusi ze pasatuko den datozen urteetan, ez? Baina, uste dute alderdi independentistak momentu honetan pixka bat egoera konplexuan daudela kokatuta, ez? Eta ezintasun ageri nabarmena dagoela uren artean ere
elkar ulertu batetara iristeko, eta horrek asko konplikatzen du, esaten nuen, ez? 2017aren buelta horretan ikusi genuen guzti hori nolabait ere erreproduzitzeko. Alaia? Bai, behintzat hori kanpotik ikusi daiteke edo ondorio estatu daiteke independentismoak Katalunian indarra galdu duela, ez? Eta ez dela duela 7-8 urte bezalako, ez direla duela 7-8 urte bezalako diadak ikusten, baina hori beti ere da Euskal Herritik ikusita, gure kasuan, eta ez dakite nola biziko duten bertatik, edo ez dakite, asunta ote den ez daukala hainbestelako oihartzunik nazioartean, edo benetan, bertan bizi dena bera ere, indarra galdu duela, eta aldaketa bat behar ote den, edo jendearen jendeak beste modu batean bizitzeko beste zerbait behar ote duen, baina behintzat nazioartetik ikusita indarra galdu du eta ez da duela urte batzuk ikusten zena bezalakoa. Martxelo? Bai, duela urte batzuk Euskal Herritikan inbidi puntu batekin ikusten genuen Katalunian gertatzen ari zana eta independentzia gertu zutela ikusten genuen edo espero genuen asko. Ezagun gogoera, Kataluniatik heltzen diren informazioak kezkagarriak direla inongi batean. Ikusten ari gara Alianza Catalana bezalako alderdi batek indarra hartzen ari dela eta xenofobian oinarritutako diskurtsoak ere Kataluniako independentismoaren baitan ere hasitzen ari direla. Eta nik hori kezkagarria dela. Europako toki askotan gertatzen den fenomenoa da, baina Katalunian bereziki independentismoarekin lotura duen xenofobia bultzatzen duen alderdi bat izatean niretzako oso kezkagarria da. Honekin batera, orain begiratzen dugu Generalitateko burua eta PSC-ko militante bat daukagu, bere garaian beste presidente batzuk izan ziren eta pixka bat independentismoaren ildotik zeuden eta horren ustez erakundeek ere bitarkin bat egitea lartapen horretan bereziko garrantzia duela. Eta ustez guzti hori urtu egin dela eta valoria da. Presidenten bitartean, Generalitatea, Estatu Espainoleko beste autonomi bat izateko bidea jarriko duela, ez eta bide kezkagarria da. Aipatu duzu zuk ere, orain finantzazioaz ari gara, eta duela urte eskaso batzuk independentzia ari ginen, eta beste elementu bat nintzeko ikusten genuela, bide puntu horrekin zan, alderdi independentisten arteko batasun. Ustez hori ere, galdu gala. Adibidez gaur egun RC eta justen arteko harremanak nahiko tirabiratsuak direla, esan genezake, ez? Eta adibidez, horren adibidea ere azte ikusi genuen da, Madrileko Parlamentu Espainolean, lan orduan murrizteko legearen bozketan, zeudekin batera eta zerrapaldati batzuekin batera alde egin zuen, eta ordea Junts errokatu zen, UPN, PP eta Voxekin lege hori atzera botatzen. Horretan ere ikusten dela, duela urte batzuk helburu komun bat zutela alderdi independentisten arteko batasun hori ere dagoeneko ez dela existitzen. Esango dugu, bat egin duzuela hirurek, ukaezina delakoan, gauzak asko aldatu direla prozes garaietatik eta oroar badirudi alderdi independentisten arteko desadostasunek mesede egiten diotela Salvador Ilari, bai behintzat arlo politikoan eta ezin gara antzi ere eskuin muturretik agertu den mehatxuaz Alianza Katalanaz. Diadak beharko luke, arrisku ez kontziente izan eta indarra bertzalen arteko batasuna eragiteko gutxineko gaien inguruan, baina ez dirudi bide horretatik joaten ari diren. Egoi Belategi lankideak Kataluniako egungo giro soziopolitikoen gakoen bila jo du Bartzelonako Unibertsitatera Ander Errastirekin. Irailaren 11 honetan Kataluniara begira jarriko gara Ander Errasti, Bartzelonako Unibertsitateko doktorarekin. Egunon, Ander, ongi etorri naiz irratira. Egunon, bon dia.
Katalunian harrapatzen zaitugu une honetan? Egia esan, gaur bertan Donostian, ze bihar EHUko ikasturte irekira ekitaldiago eta gonbidatu zanago, baina bihar bertan bueltan, ze diadan bai, Bartzelonan egon behar dudala, beraz, batetik bestera. Berala sartuko gara kontu politikoetan eta bar, baina konta iguzu, zein izango da zure plana diadaren egunerako? Tira, diadaren egunean, unibertsitatean gobernuan karguren bat dudanez, lehikiena goizean goiz ofrenda floralera joango gara, Rafael Casanovasen estatuara, Bartzelonako 4 unibertsitate publikoek elkarrekin egiten dugun lore eskaintzara. Ondoren, gobernu taldea bonatu egin beharko gara, ze ekitaldi paraleloak daude, eta bai Omniumek antolatzen duen kultura munduko ekitaldian niri egokituko zaitu joatea, baina baita ere beste batzuk Institut de Estudis Catalansek egiten duen ekitaldira, eta gero, arratsaldean aurten lehen aldiz, arratsaldeko 8:00 izango dena, orain arte 10:00 izan zen, ekitaldi instituzionala egiten du Kataluniako gobernuak, aurten ere lehen aldiz, orain arte Plaza Espainian dauden lau zutaben toki simbolikoan egiten zena, aurten Teatro Nacional de Katalunian egingo da arratsaldeko 8:00 amaikean. Ekitaldi ugari ipatu dizkiguzu, esan genetzake azken urteetan bezala urtengo diada itzordu instituzionala izango dela batez ere mobilizazio nazional bat baino? Nik uste dut hor bi faktore nahiko funtsezkoak direla, ez? Batetik, mobilizazio sozial edo gizarte zibilaren mobilizazioak beti edukitzen du askoz ere deialdi nabarmenagoa, ez Kataluniako kasuan, baizik eta edonon nolabait mobilizazioak helburu jakin bat edo helburu zehatz bat duenean, eta prozesaren urte mugituen ostean nahiko agerikoa da behin urriaren bateko egitasmoa bertan bera geratu zen unetik aurrera, gizarte zibilak ez duela oraintxe bertan oso argi ikusten zein izan daitekeen ondorengo jomuga, eta horrek mobilizazioa gutxitu egiten du. Eta gero bestetik, ezin da ukatu ere, inolaz ere, Katalunian bizi izan duen jazarpen egoerak, aktore instituzionalei ere euren posizionamenduak lehuntzea eraman diela, bai Eskerra eta bai Junts Prekaten kasuan, baina baita ere Kupen kasuan, eta beraz, orain arte prozesak eduki zuen elementu garrantzitsuenetako bat izan zen, gizarte zibila eta eragile politiko instituzionalak, nolabait elkarrekin mugitzen zirela, hori desegiten edo desagertzen joan denean, mobilizazioan ere eragina du, bai eta bai. Ez den beste denbora pasa, prozesaren baitako mobilizazio erraldoi horietatik, baina pasa da, tartetxo bat jada lehenik eta behin giro sozialaz, pertsonez galetu nahi ez dut honder. Nola ikuste dituzu, nola ikuste dituzu Katalan abertzaleak dian honen atariko? Tira, nik uste dut, bi profil daudela, ez? Batetik, frustrazio puntu bat badutenak, ez? Eta frustrazio puntu hori leikiena aserrera eramaten diena, enaiz, nolabaiteko impulsori epaitzera sartuko, baina hori gertatzen ari dela agerikoa da, eta independentismoaren ze euneko ote den guztizarri ez dagoen arren, baina euneko 25 batean mugituko litzateke, eta portzentai hori litzateke gehien bat posizionamendu instituzionalak, edo instituzioen aurkako posizionamenduak hartzera eraman dituztenak, eta ur mugitu horietan, ari da, induzen ere, Aliantza Katalana, euren bozkak nolabait arrantzatu nahian, ez? Eta gero bestetik edukiko genuke ez, lehikiena sektore zabalago bat, zeinek ez duen euren posizionamendu politikoa gehiegi aldatu, baina bai, orain, beste lasaitasun batekin darama euren aldarrikapenen azaratzea, ez? Eta inkluso esango nuke ironia puntu batekin ere. Hau da, ez dute euren frustrazioa edo euren tristura, 2017ko gertakarien osteko tristura, ez dute aserrera eraman, baizik eta ironia puntu batera, ez? Eta beraz, nik uste dut hor diagnosian hankasartzen nabarmena egingo zela, pentsatuko balitz, gizarte katalanaren portzentain nabarmen hau independentista izateari utzi diola, edo estatukoarekin duen gatazka albo batera utzi duela pentsatuko bagenu. Egin dutena da, ikusi, irikizen lehio hura, momentuz itxi bada ere, euren posizioetan mantendu, agian posizionamendu politiko publiko lasaiago batekin, baina euren konbikzioak mantenduz.
kontuan hartu behar dira baiteren, kaso betidanik bozkatzaile abertzaleak izan ez arren, jundiranak sektore batetik bestera mugitzen, egon direlako, dena den desmobilizazio ere heldu da, eta desmobilizazio hori, ein handi batean alderdi independentisten arteko talka horretan du jatorria, batez ere Junts eta Eskerraren artean. Galetu nahi dizu, Ander, zer puntutan ikusten dituzun bi alderdi hauek honetan, eta baita ere kupen inguruan galdetu nahiko nizuke, ze, nahiko penduloa izaten ari da alderdi hau azken urteetan, emaitza oso onak, gero txarrak. Zira, hor, nik uste dut, hiru direla dakon nabarmenenak. Batetik ezin dugu ukatu Junts eta Eskerrak edo zen alderdi politiko gisa, beuren helburua boterea eskuratzea dela, edo hobeto esan da, boterea eskuratu euren proiektu politikoa aurrera eraman alizateko. Zentzu horretan, independentziaren autua edo independentziaren helburua mai gainean jomuga, realista eta bideragarri bat bezala agertzen zenean, bien alderdien arteko elkarlanerako nolabait esateren minbreak edo bazeuden ipinita. Hori desagertu zen unean, bi alderdiek nolabaiteko euren arteko talka elektoral natural hori nolabait gailendu egin da, eta beraz ez da harritzekoa ikusten ari garena. Zein da distorsionatzen duen faktorea, bi alderdietako batek ez duela boterea eurengan, ez Katalunian, eta ez da ere noski estatu mailan, ez daude gobernuetan. Eta beraz, euren kartak jokatu behar dituzte, euren interesei, interes zilei begiratuz. Eta horrek noski bi alderdien arteko desadostasunak nabarmendu egin dituz. Ez ezagun ahaztu prozesaren garaian bestelako kontu ideologikoak albora utzi ziren era berean, esate baterako modelo edo eredu sozioekonomikoa defendatzen zuten eredu sozioekonomiko hori erdigunean egon ezarren, behin independentziaren autua albora geratu den unean, eredu sozioekonomiko kontrajarriak mai gaineratu dira. Eta beraz, politika publiko zehatzetan desadostasunak agertzea normala da azkenengo eredua, antza denez, Yolanda Díazek proposatzen zuen jornadaren murrizte hori, Junts perkatek esan du, ez daudela. Eredu horrekin ados, migrazio kontuetan ere, Eskerrak eta Juntsek ez dituzte ikuspegi berdinak, Bartzelonako aeroportuaren handitzeari dagokionez beste inbeste, eta beraz, nik uste dut, bigarren gakoa hori dela, ez? Batetik alderdien arteko lehia hori, behin helburu amankomuna desagertu denean, nolabait gailendu egin dela, eta bestetik, ikuspegi sozioekonomiko desberdinak dituztela ere, nolabaiteko helburu amankomun hori desagertu denean, agertu dela. Eta hirugarrena, eta bukatzeko oso labur, nik uste dut hor ere, badagoela alderdi bakoitzak prozesaren ostean hartu zuen estrategia desberdinen gauzatze hori, ez? Azken finean Eskerrak ikusi zuen berehala ez zegoela independentzia epelu motzean lortzeko aukerarik, eta beraz, berehala aldatu zuen estrategia paktuaren bidera. Ez dut esan nahi emaitza onak edo txarrak lortu dituenik, baina estrategia aldatu zutela nahiko agerikoa izan zen, eta zentzu horretan Sánchezen estatuko gobernua Eskerraren estrategiarekin eskutik doan zerbait litzateke. Junts perkatzen kasuan aldiz, likien horrek ere esplikazioa badu, Puigdemont euren liderra oraindik erbestean egotean, euren estrategia behintzat publikoa edo retorikoa desberdina izan zen. Euren estrategia izan zen, ez guk egin behar duguna da, estatua euren mugetara eraman, eta ez zaigu inporta horrek zer ondori eduki ditzakeen independentzia ez den beste ezerrekiko. Eta estrategia desberdin horien gauzatzea ere, nik uste dut bi alderdien arteko kooperazioaren alde ez dela joan. Patetu zuen bat gako jarreko ditugu mai gainean berriz ere, lehenik eta behin Eskerra Republikanarenak, alderdi honen kasua degarri izan delako azken bi urteetan, Pere Aragonesekin generalitatean negotetik, azken hauteskundetan izandako beherakada ikaragarriaren ostean, Uriol Junqueras dugu berriz ere alderdiko buru. Prozesan arrakastatsua izan zitzaien bidera bultatu nahi dutela esango zenuke? Nik uste dut hor Eskerrak duen erronka gehiago dela nolabaiteko baseen erronka, ez? Eskerrak oso gorakada nabarmena eduki zuen euren emaitza historikoak ikusita, leio edo epemuga oso jakin batean, 5 urteko tartean Eskerra gobernu alderdi
izateko aukera iritsi zen, zein euren historiari begiratuta azkenengo 3-4 hamarkadatan ez zen sekula aukera bat izan. Eta beraz horrek zer egin zuen, alderdiak zuen azpiegitura hori, nolabait ez zela era berean hasi euren bozkatzaileen hazkundearekiko. Hau da, base txikiagoak zituen bozkatzaileak baino. Hori, alderdien historian, nolabait, gertatu daitekeen zerbait da. Eta normalean gertatu hori dena da, alderdi batek ustez edo bere ibilbidearekin alderatuta zituen bozkak baino askoz gehiago lortzen dituenean, alderdi bera ere hasi egiten da. Baina hor zer gertatu zen, jazarpena iritsi zela. Eta orduan zer gertatu zen, eskerrak, eta eskerran Junts per Katen eta Kupen ere gertatu zen, jazarpena dagoenean inorkeztu nahi lehenengo filara, lehenengo lerrora joan, ze badaki jasan dezakeela berak ere jazarpena. Eta orduan zer gertatu zen, alderdia haunditu beharrean txikitu egin zela. Eta nik uste dut hor Junkerasek duen erronka, ez dela hainbeste berriz ere alderdia lortu zituen emaitza oso altu horietara eramatea, edo are gehiago independentziaren prozesu berri baten bultzaketa epemotzean lortzea, baizik eta alderdiaren base horiek sendotzea. Hain zuzen ere, bera berriz ere alderdiaren presidente atera izana horren erakusgarri da. Alderdia ez du oraindik nolabaiteko berrikuntza baterako nahikoa mamirik. Pasaren asteko albistea dugu berriz, Illa eta Puigdemonten arteko bilera hori, Bruselan. Benetan iruditzen zaizu erbesteko presidenta politikoki habilitatzeko, normalizatzeko keinu izan zela, edo bien aldeko itxurakeria besterik ez? Normalean, edo fenomeno politikoetan gertatu diren bezala, ez bata edo ez bestea, edo biak aldi berean, ez? Nik uste dut, badagoela leikiena Illaren aldetik gehiago, Kataluniako egoera politikoa normalizazio batera joan dela erakusteko nahi edo behar edo bultzada hori nik uste dut ezin dula inork ukatu, Illak normalkuntza nahi du, eta Illak oso argi esan du Puigdemont nolabait onartzearen keinua dela Katalunian egoera normal baten gaudelaren erakusgarri, hori da berak dioena, eta Puigdemonten kasuan aldiz bestelako irakurketa litzateke, eta da 195. artikuluaren ostean Kataluniako Generalitatea bertan bera utzi zen hartan, sortu zen salbuespen egoeraren nolabaiteko berriz ere normalizaziora bueltatzea, eta bere zilegitasun hori guztiz konozitua izan dadin agertzea, ez? Hori da, bi alderdiek publikoki esan dutena, baina publikoki esan ez dena da, eta oso irakurketa labur batean ikus daitekena da, hori nolabait relato politikoa badaude dela ere etemotzeko interes oso argiak, ez? Eta interes oso argi horiek liderateke seguraski Illaren kasuan ez hainbeste Kataluniako aurrekontuak aurrera ateratzea, ze badaki Junts per Katek ez dizkiola onartuko, baina bai Pedro Sánchezen gobernuko aurrekontuei babes hori lortzea, ez? Eta horretan nik uste dut Illaren keinu hau izango dela aurrekaria bai edo bai Pedro Sánchezek egin beharko duen beste keinu batena, eta da, hain zuzen ere Puigdemontekin biltzearena. Eta Puigdemonten kasuan nik uste dut badagoela ere bere amnistiaren lortze hori, nik uste dugu epaitegi gorena euren lawfare bide horretan mantentzen dela, eta epaitegi guztiek amnistiaren zilegitasun eta legagarritasuna onartu duten arren, auzitegi gorrenak onartzen ez du, eta nik uste dut horretan ere bere burua zintzotat agertzeko Puigdemontek keinu hau behar zuela. Eta azken galdera bat, Ander, Katalunia mendebalde osoan zabaltzen ari den agertoki ilunaren beste eredu bat dugulako. Berriz ere, prozeseko urte horietara begira, sentsazioa daukat, ez direla independentziaren inguruko albisteak gehien, nabarmentzen direnak azken aldian, baizik eta delinkuentzia edota migrazioari begirakoak. Eta espearru horietatik etekina ateratzen ari den Silvia Urriols eta haren aliantza katalana ultraeskuindarraz ezin garaztu. Honen hazkundeak suposatzen duen mehatxuaz jabetu algaraia da. Zalantzarik gabe, bai. Nik uste dut hor, epein berriz, ezin dela ere prozesak eduki zuen efektua ez ikusi. Ez hainbeste prozesaren aurka hasieratik antzeuden horiek esaten zutelako gizarte katalaren austura bat sortzen ari zela, ez hori. Baizik eta azken finean, 10 urteetan zehar eztabaida politikoaren erdigunean migrazioaren kontua, hezkuntza sistemaren kontua, azpiegituren kontua ez ziren erdigunean egon,
Horrek ez du esan nahi prozesak horrekin zerikusirik ez zuela, hori ere esan behar dut, baina hori horrela izan da, egia da, agerikoa da, ez zirela. Eztabaida politikoaren edo publikoaren erdigunean egon. Horrek zer sortu du, berriz ere erdigunean ipini direnean, gai horien inguruko errelatoak tromban sartu direla, sekulako olatu bat balira bezala. Eta horretan alderdiek ez dute hainbesteko gaitasuna berehala estrategia bat plazaratzeko gai edo erronka guzti horien aurrean ze posizionamendu eduki behar dituzten. Eta hori gertatu hori denean, zer gertatzen da? Sinplekeriak edo errelato oso simplistak dituzten horiek berehala sartzen dituztela euren mezuak. Eta fenomeno hau ez da Katalunian gertatu den zerbait. Obamaren kasuan bere diskurso horretan ibili ostean, Trump agertu zen esan ez, aztu hemen esaten ari den guztia, nik emango izkizuet erantzun simple eta errazak. Horretan, Alianza Katalanak eta Urriolsek Kataluniari dagokionez, eurena egin dute. Berehala ikusi zuten nola hizkuntzari dagokionez, migrazioari dagokionez, eta baita ere gizarte berdintasunari dagokionez, diskursoak sortzen hasteko unea agertu zela, eta horretan euren erantzun simplistak edo populista autoritarioak ipintzen hasi ziren. Eta gaztelaniaz esaten hori den bezala, de aquellos polvos, estos lobos. Modu ezin hobea zalantzari gabe elkarrizketa amaitzeko, onaino gaurkoz, Barcelonako Unibertsitatetik Ander Errasti doktorari mila esker, moltes gracias, eta gozatu diadaz. Mila esker eta nahi duzuen arte, oso ondo segi. Ongi izan, adeu. Badiadi jarraitu dugu Errasti doktoraren azalpen guzti horiek eta akaso elementu gako bat eman du testuinguru guzti hau kokatzeko. Junts eta RC prozesu independentistan palanka izan daitezken eragileak zertan dauden. Une honetan botere bila daudela baieztatu digu Ander Errastik, eta ez dakit akaso pentsa genezake pantaila hau gainditzen ez baldin bada, akaso bagoerak horrela jarraitu dezakela, Iraia? Bai, ez, eta neurri handi batean ez gertatzen da, ez, aldi berean garrantzitsua dela, ez, prozesua berriro, ez, edo berpizte aldera, alderdi independentista bat boterean egotea, ez, Errastik berak ere aipatu du nola 2017aren buelta horretan ala izan zen, ez, urte haietan, eta horrek nolabait ere posible egin zuen batasun hori, ez, orduan, orain paradoja horretan gaude, ez, bakoitza bere aldetik botere bila edo norberaren hildo politikoa edo defendatzen ari da, ez, zenbait gauzetan oso desberdinak direlako, eta horrek batasun hori posible egitea galarazten du, eta horrek bestalde dakar, batasuna ez dagoen bitartean, herritarren aldetik ere, ez dakit, jarraipen bat egotea, ez, edo herritarrek nolabaiteko lotura hori mantentzea zaila egiten da, ez, nekea ere suertatzen delako, ez, eta hor, lehen aipatu ditugu, ez, auzitegietatik, hizkuntzaren kontra, katalanaren kontra gertatzen ari diren erasoak, finantzaketaren gaia ere hor dago, ez, nik uste dut, nazio izaeraren, ez, onarpena zaratago, ez, edo, aldarrikapen horreta zaratago, eta hori garrantzitsua da, ez, badago baita ere, edo egon zen, ez, eta uste dut, neurri batean ere Euskal Herrian, diskurtso horrek ere indarra daukala, ez, eta azpimarratzen dela, baina eta berriz independentismoaren bueltan, nazioa zarago badagoela nahi bat, zenbait, mekanismo izateko, ez, eta autonomia osoa eta, ez, independentziak hori suposatzen du, ez, herriak nahi duena edo nahi dituen baliabideak izateko, herria bera eraikitze aldera, ezinbestekoa delako, ez, eta uste dut Katalunian ere hori badagoela, baina kaso, lausotu egin dela behar bada mezu hori, ez. Nazio aldarrikatzea zarago zertarako nahi duten independentziaz, eta uste dut momentu horretan ere, horretan indarra egiteak behar bada lagundu dezakeela, ez? Noski jakinda, ondo aipatzen genuen bezala, alderdi independentisten artean ez dagoela momentu honetan horretarako biderik edo ez dela ikusten behintzat kanpotik, ez dakit gero tripetan zegertatuko den, baina uste dut horrek indarra eman diezaiokeela bidea berriro irekitzeko aukera horri.
Martxelo? Bai, bueno, lehen, alderdi independentistek bide horri bat zutela, ez? Eta, buru berdinarekin aritzen zirela, ildo berdin eta horrek ere suposatu zuen, herritarrek, sostengoa diratzera Barkatu, Martxelo, bai. Kaskar samar entzuten zaitugu. Bai. Alaiarekin jarraituko dugu, eta Joar teknikariak telefonora deituko izu, ados? Vale, primeran. Oso no, Alaia, mesedez. Bai, nik nabarmenduko nuke, errastik berak nabarmendu duena, dela, diadaren kasuan behintzat, mobilizazio soziala baino, azken urteotan, bilakatu dela, edo, izan ohi dela, ekitaldi instituzionala gehiago, ez? Beraz, argi dagoen mobilizazioa behar dela, eta horretarako beharrezkoa dena, batasuna da. Beraz, alderdi independentisten arteko adostasuna eta batasuna behar dela nabarmena da. Baina, gainera honi gehitzen badiogu muturreko eskuinaren egorakadaren eragina eta diskurtsoien eragina, are zailagoa da oztopo horri, ez, alderdi independentisten arteko desadostasun horren edo nolabaiteko lehia horren oztopo horri, zailtasun handiagoa erantzten dio honek, beraz, hori da oztopoa mobilizazio gehiago edo handiagoa lortzeko, eta ikusiko dugu datozen urteotan nolako bilakaera daukan honek, baina azken urteotako tendentzia edo ikusita, ez dakit aldaketa handia beharrezkoa izango da, honi bira bat emateko, eta hau datozen urteotan desberdina izateko, eta ez dakit iritsiko ote den duela 8-7 urteko egoerara hain erraz. Martxelo, esango nuke orain ongi entzuten zaitugu, zure da hitza. Bai, ez, komentatzen nuena da, lehen alderdi independentistek bide horri bat zutela, helburu amankomun bat zutela independentzia lortzeko, ez? Eta hildo horretan, guztiak bat egiten zutela, eta, hien atzetik ere, gizarte zibila edo herritarrek ere, sostengoa adierazten zietela, helburu hori lortu ahal izateko, ez? Egia da, batasun horrek behar bada atzean edo izkutuan uzten zitula alderdien arteko desberdintasun ideologikoak, Junts, Eskerra edo KUP beraren artean, ez? Bakoitzak badauka bere izaera propioa eta bere helburu propioa eta ideologia propioa, ez? Eta orain, batasun hori edo bide horri galdu delarik, agerian gelditzen dira, hori, ez? Desberdintasun horiek behar da aretan nabarmenago, ez? Ikusi beharko da datozen urteotan berriro ere independentzia lortzeko helburuarekin prozesu berri bat edo helburu berri bat jartzeko aukera dagoen, eta alderdiek horrekin bat egiten duten, interesantea izango litzatekeela beti ere, Kataluniaren eskubide nazionalak berreskuratzeko borroka hori indartzea, baina egun ikusten dugu, ahuldade horrekin batera alderdi barneko liskarrak ere bareagotu direla, bai Juntsen, bai Eskerran, eta baita ere inkluso kupen barruan, ez? Baina, nik uste azkenean helburu potente bat eta molde potente bat berreskuratzen saiatzen balin badira, nik uste independentismoa Katalunian oraindik ere izugarrizko etorkizuna duela, izugarrizko indarra izan baduelako. Goitzeko 10-20 gutxi dira, hemen jarraitzen dugu informazioaren aria saioko analisi mailan, eta guztiz bestelako kontu bat ere aipatu behar dugu. Izan ere, Andoni Ortuzarrek zuzenketa eskatu dio, PricewaterhouseCoopers kontsultoran 720.000 euro kobratuko duela baieztatu duen ganantzia atari digitalari. Euskadi Buru Batzarreko presidente ohiaren esanetan, bere soldata 120.000 euro ingurukoa izango da. Atari digitalak informazioa zuzentzen ez badu auzitegietara joko duela nabarmendu du Ortuzarrek, afera bere abokatuak lantzen daudelarik. Era berean auzitegian kalte ordainketa irabaziko balu, kazetarien Euskal Elkargoaren emango lioke fake news direlakoaren aurkako jardunaldiak antolatu ditzate.
Mehatxuak mehatxu ganantzia atariak ez du atzera egin, are gehiago. Argitaratu du informazioa 4 iturri ezberdinetatik lortu dutela. Martxelo, zurekin hasiko gera, nolako azalpena emango zenioke gertatu denari? Bueno, azkenean behar bada soldatarena bitxia da, 720.000, 120.000 izatea, bueno, badauka diferentzia, baina uste behar bada kasu honetan garrantzitsuna kontzeptua dela, ez? Eta Pricewaterhouse bezalako konsultoria batentako lan egitea, Andoni Ortuzar bezalako EAJ presidentea izandakoa, konsultoria horrek Lakuako gobernuarekin izugarrizko harremana izan duenean, berriro ere ate birakarien beste adibide baten aurrean jartzen gaitu, ez? 120.000 euro irabaziko ditula onartzea ere, ni ustez, ere biziko kezka eragin dezakela, soldata potentea da, esan bezala, Lakuarenkin harreman estuak izan duen kontsultora batentzako lan egiteagatik, ez? Eta, eta ikusi beharko da azkenean 120.000 baldin badira ere, edo 720.000 diren, ez? Baina, zentzu horretan ere ni ustez, behar bada diruaren kontua izkutatzen du kontratu beraren garrantzia edo kezkara. Alaia, zure iritzera jakin dugu? Bai, ados nago Martxelorekin. Soldataren eztabaida honek edo kontu honek egiten duen gauza bakarra da, PricewaterhouseCoopersen lanean hasi, postua eman diotela horri atentzioa kentzea eta ate birakarien adibide argi honi atentzioa kentzen dio, ez? Nire ustez hori, nabarmentzekoa dena kontu honetan da hain zuzen ere hori, beste lanpostu bat lortu duela eta ezain beste soldata zehazki zer nolakoa den edo zenbatekoa ote den. Iraia? Bai, ez. Ez errepikatzearen Martxelok eta Alaiak esan dutena, ez argi dagoelako, soldatarena bai badauka bere garrantzia, ez dugu ukatuko, ez, gainera ez garela nahiko zifretaz hitz egiten ari, baina uste dut, atzean dagoena, ez, eta batez ere herritarrei begira, ez, eta gizarteari begira, ze askotan, badirudi alako albisteak ateratzen direnean, albiste hoien bozgorailu egiten duten dugun medioen kontra jotza izaten da lehenengo erreakzioa, ez, nolabait ere herritarrengan ez dakiz zer nolako diskurtso edo mezu piztu nahiko bagenituzke bezala, eta nik uste dute kontrakoa dela, ez? Hain zuzen ere ez dakite zenbat urte, baina urte mordoxka bat ustez herritarren zerbitzura lanean egon den pertsona kargu ordezkari batek egun batetik bestera kargu hori utzi eta kasualidadez batek baino gehiagok enpresa mota konkretu batzuetan amaitzen duenean horrek atzean badauka irakurketa bat eta uste dut hori dela herritarrek ondo ulertu behar dutena, ez? Ate birakariak deitu ditzazkegu edo nahi dugun moduan deitu, ez? Baina zer da politikan ematen ari den hori, ez? Zer nolako harremanak dituzten enpresa horiek gobernuan dauden alderdiekin edo Lakuako gobernuarekin, berdin zaitez, dena delako gobernuarekin. Uste dut, askotan hori gelditzen garela detailean, ez? Kasu honetan izan daiteke zenba diru irabaziko duen Andoni Ortuzarrek, eta uste dut, benetan kezkagarrian dena dela praktika nahiko orokortu bat zenbait alderdi politikotan, ez? Eta uste dut hori dela herritarrei eta gizarteari ulertarazi behar zaiona. Aipatzen zenun herritarren pertzepzioa eta gogora ekarriko dugu 2022 urteko albiste bat, entzunez eraiki prozesua egin zuen Eusko Alderdi Jeltzaleak eta honen baitan bertan ondorioztatu zena zen EAJaz herritarrek zuten inpresioren baitan ustea zela ez da ustelkeriari lortutako alderdia, baina kudeaketa publikoan hainbeste urte eman ondoren eragin duen adiskidetasun irudi bati aurre egin behar dio. Jazoera honek irudi honetan eragina izango du? Nik uste du baietz, ez? Gazteleraz amigismo, ez? Hitza aipatzen zuten, eta uste dut esango nuke nahiko praktika orokortua dela, eta batzuetan eskandaluen bidez ateratzen dela argitara, beste asko seguraski ez ditugu jakingo, eta uste dut
badela kezkagarria eta badela zerbait herritar gisa nolabait ere aldarrikatu behar dena, ez? Batez ere, gero erakunde publikoetatik herritarroi ere bidaltzen zaizkigulako mezuak, ez? Gizarte bezala edo, ez? Nola jardun behar dugun edo zein den herritar on izateko jarraibide, ez? Mezu horiek jasotzen ditugu guk geuk ere, ez? Eta uste dut beraiek izan behar direla eredugarri lehenik eta behin, ez? Eta hori garrantzitsua dela. Orain Andoni Ortuzarrek beste enplegu bat dauka, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak hor jarraitzen du, zuzendaritza berriarekin, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaritzarekin baita ere. Alaia, gaur egun jardun instituzional horretarako, alderdiaren bizitzarako kolpe bat izango da hau, eta kontrakritikei edo kritikei aurre egin beharko die, orain? Ez dut uste egia esan, EJaren boterea, eta gainera onarpena gizartean edo nahiko oso handia da. Beraz, horrelako kontu batek ez dio kalterik egingo, eta gainera Ortuzarren erantzuna oso irmoa izan da, eta bera oso azkar egin du aurre kontuari, eta nire ustez berearen inguruko eta alderdiaren inguruko iritzian ez du eragin negatiborik izango, eta eraginik baldin badauka, akaso positiboa izango da, ez? Aurre egin diolako eta fake newsen argudioa gainera atera duelako, eta horrek beraren aldeko iritzia elikatu dezake gainera. Eta, Martxelo, zuri galdetu beharra dizugu, hain justu egoera honetan, akaso jazoera hau eramango bagenu Eusko Jaurlaritzako sailburuoi batengana, ikusi beharko zen, badaude mekanismak, baimena emango telioketen PricewaterhouseCoopers enpresara salto egiteko, jakinik aurretia zer nolako harremanak egon diren, baina Andoni Ortuzar alderdiko pertsona bat zen, ez du erantzukizun publikorik izan, naiz eta Euskal Herriko politikan eragin nabarmena izan. Nola kontrolatu daiteke hau, akaso alderdiak izan beharko lituzke mekanismoak Euskal Administrazioak dauzkan bezala? Bai, hor dago behar da koska bat, ez? Izan ere, kontseilariak eta gobernutako goi-karguen kontratu berriak arautzeko edo kontrolatzeko arauak egon badira, baina horretan ere ikusten dugu askotan ere arau horiek nahiko malguak direla eta azkenean ate birakarien fenomenoa bertan ematen dala, ez? Bestela esan da, arau horiek ez dute oztopatzen fenomeno hau, ez? Alderdi baten buru izatea badauka bere ñabardura, eta nuzet, kasu honetan EAJ izugarrizko boterearen kontrola dauka, batez ere Eusko Autonomia Elkartean, eta hor, nuzet, azkenean gobernuko kidea izan ez balin bada ere, nuzet, gobernuaren hildoak ederki markatu ditula Andoni Ortuzarrek azken urteotan. Ez beraz, hor dago arazoa. Egia da, ez da duela kargu publikorik ezan, zentzu zorrotzean, baina Euskal Herriko politika egintzan izan duen eragina kontuan izan da, eta aipatu dugun harremana izan da, PricewaterhouseCoopers eta konsultoria eta lakoako gobernuak izan duten harreman hori kontuan izan da, hor dago arazoa. Hori guztia legez arautzea ni uste oso komplikatua dela, eta dauden legeak ere ni uste modu batean edo bestean egiten dituztela, baina hori ere kontrolpean izatea ni uste ere bide ona izango litzatekela, tresna ona izango litzatekela, baina esan bezala behar bada ez oso eraginkorra. Onartuko didazue txiste zatar bat, baina azken hilabetetako albistea ere izan da, Espainiar estatuan enplegua inoiz baino gehiago sortu dela, inoiz baino pertsona okupatu gehiago daudela, 22.000 pertsonekin, horietako bat da aipatu berri dugun Andoni Ortuzar, eta enplegua lortu berri duen beste pertsona bat ere bada Aintzane Ezenarro, ITBko oroimen edukien arduradun berria da.
Gogora oraimen institutua PSek kudeatzen duen justizia sailean dagoenetik langabezian zena izan Zenarro. Hala ere lana EITBn topatu du Inigo Kamino ordezkatuz justizia saileko komunikazio arduraduna aurreko legegintzaldian. Kamino Kanpo eta Otxandiano kontsultorak egin zuten hautaketa prozesu baten bidez heldu zen EITBra. Ez dalakorik egon Zenarrorekin, zuzenan hautatu dute eta posturako propioko sortu den lan poltsa bat erabili da. Hori berretsi du eldiario.es hedabide digitalaren euskal edizioak. Zenarrok telebistako eduki memorialista koordinatuko ditu, eta hala ere ez du gaitasunik izango informazio euskarri ezberdinetako eduki editorialak baldintzatzeko. Akaso, hemen arreta ditu dezaken elementuetako bat ere izan daiteke, hautaketa nola egin zen, postu berdinarentzat lehenbizi kanpo aholkularitza baten hautaketa bat egontzalako, eta Zenarrerekin lan poltsa berri bat, ez dakit honek arreta deitzen dizue, edo kontratazioa bera ere arreta deitzen duen elementuetako bada, Iraia, zuk nola ikusten duzu afera hau? Bueno, ez dakit, letra txikia ez dut irakurri, ez dut ezer esango. Egia da, bueno, den hori datorkigula burura, pixka bat ere politikoki aintzan Zenarrok izan duen ibilbidea ez, eta bueno, gerora Gogora institutuan egindako lana, eta bueno, pixka bat ere memoriaren inguruan, bueno, berak defendatzen duen diskurtsoa ez, eta nik uste dut kasu honetan ere, ez, detailea baino gehiago, eta ez dut esaten entzeni garrantzitsua, da, intzan Zenarro izango dela memoria historikoari lotutako edukien buru edo ardura hartuko duena, eta nola izan den bere kontratazioa da nola bermatu komunikabide publikoetan pluraltasuna egon dadin eta eduki orotan, ez, politikoetan, sozialetan, eta kasu honetan, memoria historikoari lotuta oraindikan ere herri honetan badaukagunez zer egina, ez, uste dut garrantzitsua dela bermatzea pluraltasun hori, ez, eta lanketa pedagogiko eta beharrezko hori, ez, egin dadin, batez ere, belaunaldi berriei begira ere bai, ez, oraindikan hor, egia, aitortza, erreparazioa, ez, horretaz hitz egiten dugunean etengabe, uste dute, komunikabide publiko batek ere baduela bere gain zeregin hori, ez, eta uste dut benetan garrantzitsua dena da, kargu horretatik ea bermatuko ote den hori horrela izan dadin, ez, eta nik uste dut hori dela mahai gainean jarri beharreko galdera, eta Zenarrok berak, egiten duen lan horrekin erantzun beharko duena, ez, edo erakutsi beharko duena. Martxelo? Bai, Aintzane Zenarro kazetaria da eta egia da memoria arloan, eskarmentu haundia duela, ez? Beraz, horretan, normaltasun batean kokatu genezake bere izendapena, ez? Baina, baditugu beste elementu batzuk, ez? Aipatu duzuenez, ere, kontratatzeko prozedura ez da oso ohikoa izan, ez? Eta horrek ja, susmoak eragin dezake azken finean, interes politikoak lehenetsi direla interes profesionalen gainetik, ez? Eta azkenean ikusten dugu azken aldian memoriaren inguruan, eztabaida sakona dagola eta ETB bezalako komunikabide publiko batean hori kontrolpean izateko asmoa ikusten da, ez? Adibidez, uda guztian txikito eta egiren inguruko eztabaida barra egonda, hainbat esparrutan, eta EAJak ere izan duen jarreran uste nahiko kezkagarria dela zentzu horretan, ez? Beraz, ikusten da memoriaren inguruko diskurtsoa kontrolatzeko alegin bat dagola, eta horretarako behar bada prozedura ere pixkat behartu dala, ez? Eta behar bada hori da nire ustez kezkagarriena Aintzane Zenarroren kasu. Alaia, zurekin amaituko dugu. Bai, argi dago Aintzane Zenarro ez dutela hausaz aukeratu postu honetarako, eta dirudi eragin handirik ez duela izango, baina azken finean beraren esku egongo da EITBen zer emititu eta zer ez emititu, eta telebistak eragin handia dauka memoria historikoaren kasuan, zer erakusten den, zer ez den erakusten, eta Iraiak aipatu duen bezala,
belaunaldi berrien kasuan ere bai, eragin handia izango dugu telebistan agertzen ez dena eta agertzen dena, ez? Beraz, ikusiko da bere ibilbide politikoa ikusiko da senarroren eraginak benetan eragina benetan ikusten den gero telebistaren bilakaeran eta baina garrantzitsua da eta ez dela hausaz aukeratu senarro postu honetarako. Spoiler txiki bat egitearren urteurren garrantzitsuak badatoz, martxoak 3-aren 50. urteurrena, edota 1926ko estatu kolpearen 90. urteurrena. Honen bestez lana egongo da egiteko, eta gu ere lanean jarraituko dugu. Beraz, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik, Alaia Sierra, Martxelo Diaz eta Iraia Oiartzabal. Eskerrik asko, agur. Zuei, ondo izan, agur. Agur, bai. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, Nafarroko gobernuak beste 6 pertsona gehiago aitortu ditu estatuaren bortxaketaren biktima gisa Egiari Zor Fundaziotik eta Nafarroko torturatuen saretik bizikidetza esparru bat eraikitzeko aurrera pausoak direla adierazi dute. Aritz Santamaria, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule, bizikidetza esparru hori memoria inklusibo batekin konprometitu beharko dela aitortu dute eta motivazio politikoko indarkeriaren testuinguruan gertatutako guztia salbuespenik gabe ezagutzea ahalbidetu beharko dela halaber. Egiari Zor Fundazioatik eta Nafarroa torturatuen sareatik aitortza berriak aurrera pausotzat jo dituzte. Ainara Gorostiaga. Egiaren garaia da dinamikatik, aitortza hauek Nafarroan bizikidetza esparru bat eraikitzeko bidean aurrera pausoak direla uste dugu. Memoria inklusibo batekin konprometituko dena eta motivazio politikoko indarkeriaren testuinguruan gertatutako guztia salbuespenik gabe ezagutzea bideratuko duena. Esan bezalaxe, 6 dira aitortutako kasuak. Lehenik Jose Luis Cerezo Konderen kasua, Espainiako Polizia Nazionalak bi aldiz torturatu zuen 1970ean eta 1973an. Jose Lakalle Guartere aitortu dute 1978an Guerrilleros de Cristo Rey taldeak bere taberna egindako eraso baten biktima izan zen. Hori gutxiez, urte betera 1979an lehergailu bat jarri zioten bere tabernan eta 2 urte ondoren 1981an Guardia Zibilak torturatu zuen ere. 1983an Espainiako Polizia Nazionalak torturatu zuen Txaro Etxetxipia Senosiain. Odogon Ulibarrena Iroz, Espainiako Polizia Nazionalak 2 aldiz torturatu zuen 84an eta 85an eta azkenik Javier Casado Gurutxarri, Espainiako Polizia Nazionalaren erasoa jasan zuena dira beste kasuak. Gorostiagak torturatu jasan dutenei aitortzak eskatzera animatu die epea 2027 arte irekita baitago. Nafarroan estatuaren aldetik bortxa politikoa jasan duten beste 6 pertsona ofizialki giza eskubideen urraketen biktima modura aitortuak izan dira. Egiaren garaia da dinamikatik, aitortza hauek Nafarroan bizikidetza esparru bat eraikitzeko bidean aurrera pausoak direla uste dugu. Memoria inklusibo batekin. Azken 6 ebazpen hauekin 84 pertsona dira orain arte aitortutako pertsonak. Aipatuko dugu halaber 7 pertsona ospitalera eraman behar izan dituztela kea arnastuta Sestaon lotan ziren nabean piztutako suete batean. Sua gaur goizaldeko 6 aldera hasi da Galindoko Padurrak kalean dagoen nabe batean segurtasun saileko iturriek jakitera eman dutenez. 7 pertsona kartatu behar izan dituzte eta Barakaldoko Gurutzeta eta San Eloi ospitalera eraman dituzte. Sua kontrolpean dagoia da, baina suhiltzaileek freskatze eta iratze lanak egiten dihartute. Azkenik iraiaren 11arekin batera diada ospatzen dela kontatuko dugu Katalunian. Independentismoaren ahultasun testuinguru batean katalana babestu nahi dute oldarralde judizialaren aurrean eta halaber espolio fiskala salatu. Horik izango dira urtengo diadaren oinarriak. Euskal Alderdiek ordezkaritza bidali dute diada ospatzeko. EH Bilduren aldetik Idurre Bideguren senataria eta Igor Zulaika nazioarteko
Espainiako harreman eta politikoaren arduraduna egonen dira, EAJaren izenean aldiz, Aitor Esteban eta Joseba Diez Antxustegi bozeramalea. Gure eskuk ere ordezkaritza bidali du begi. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Aritz. Arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez lasaitasuna da nagusi, ez dugu jazoerarik aipatu behar eta eguraldiaren berri ere jasoko dugu. Iker Ribarruzea. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiak jarraipena izango du. Goizaldean fronte ahul batek hodei dezente ekarriko du Kantauriar isurialdera, baina bereziki ipar ekialdera eta bertan gainera euri pixka bat izango da, bereziki ipar Euskal Herrian eta gehien bat Lapurdin. Ego isurialdean aldiz, goizean goizetik ostarte zabalak nagusituko dira. Eguerdi arratsaldeko lehen orduetan Kantauriar isurialdean ere frontea pasa ostean ostarte politak irikiko dira eta lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko da, baina azken orduetan berriz ere mendeste frontea iritsiko da, zerua estaliko da eta gau partean euri pixka bat botako du Kantauriar isurialdean. Haizeak ego mendebaldetik joko dugu izan, eguerdi arratsaldeko lehen orduan ipar mendebaldera egingo du eta orduan bolada bizioago batzuk utziko ditu, bereziki lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 11 eta 17 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 21 eta 25 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 24 eta 28 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Bauexek, goiz honetan nabarmentzakoak, baina goiz honetan joan aurretik beti bezala gurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon. Ez dakit, heldu da ordua, ez dakit, webguneren bat edo zabalik izango duzuen mitoaroaren sarrerak lortzeko, ez dakit, pixkat ataskoak daudela ematen du? Oi, ama, drama. Gure haserre guztien muina ekarri duzu gurera. Hemen badaude heiterrak, badaude zaleak eta badaude erdiparekoak. Beraz, gai hau pixka bat konplikatua da bigarren kafean, Ez dakit aipatuko ote duzuen. Ni naiz heiterra, ez dakit heiterrik badagoen hemen. Uste dut pegi eta hau... Nik ez dut inigo. Maien guru ematekin nahi baduzu ez da dezakegula sei. Uste dut masa konsumo fomoz jantzitako honek, gizarte bezala kokatzen gaituela alde eta jarrera ez oso egoki batzutan. Baina hortik aurrerakoak norberaren esku. Gaurko aipagaietako bat izango da, seguru aski. Izango da, kaso. Eta jakin edu ere, beste zer nolako kontuak izango dituzuen gaurko honetan. Tira, Saharar herriaren inguruan ariko gara, haren inguruan gehiago ikasteko, filmak, kontzertuak, tailerrak, eta hainbat jarduera antolatu dituztelako Desertia Fest jaialdian, antolakuntzako mailiminekin ariko gara gaur 11 herritatik aurrera, eta larun batean Gasteizen izango den Desertia Fest hau, nolabait aletuko dugu. Unai Elordi ere gurean izango da, eta arekin adimen artifiziala izango da nolabait aitzaki, baina gaur adimen artifiziala eta gure hegaldien prezioen arteko lotura hortan ariko gara, nonbait, hegazkin konpainia batzuk ari direlako, zure bidaiaren arrazoia nolabait aztertuta, prezioen gora berak eta aztertzen, eta hori ere izan daitekelako etorkizun hurbilean gertatuko den zerbait. Ipuinak ere ez dira faltako, asteburuan ospatuko da garai honen ipuinen eguna, eta egitaragua osatzeko eta bere ibilbidearen nolabait ezagutzeko Ane Arrua eta kontalaria gurekin izango dugu, eta zona urdinak ezagutuko ditugu, baina ez aparkalekukoak, Bamen daude zonalde batzuk, Goiuri, 100 urtetik gorako pertsonentzat? Bai, 100 urtetik gorako pertsonentzat ez da zu bizi balin bazara. Zonalde horietan aukera gehiago dituzu 100 urtetik gora bizitzeko. Ados. Hoxe Goiuri gero aletuko duen, edo osatuko duen reportajea, beraz, gai hauen giroan eta sortzen diren bestelakoetan ere ariko gara horrengo 2 orduetan, Peli. Bikain, adi egongo gara, eskerrik asko? Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joteko tenore heldu zaigu. Bihar gehiago, ondo izan. Naiz irratia.